Egunon guztioi, esaten genuen bezala lehenik eta behin eskerrak eman Fenomena elkarteari urtetik urtera egiten duen antolakuntza, esfortzua eta azaltzen duten ilusio eta grinagatik. Eskerrak eman Hondarribiko udaletxearen izenean eta bestetik ere bai, nolabait adierazi nahi dugu aurten ere eta gure babesa ekimen honi eta proiektu honi, ez? Esango genuke jada Fenomenan ekitaldia, jaialdia bera, ausartzen gara esatera, konsolidatu den ekimen edo proiektu bat dela, eta horreri, nabaitzen dugun atzetikan jakinda ere bai, bolondrez lan izugarria dagola, eta esan dezagun talde motorreko lan izugarria dagola, ilusio hori dagoen bitartean, jakinarazi Hondarribiko udala bide lagun izango dela, ekimen hontan. Aurrerantzean aztertu beharko da ere bai, ekimen proiektu honek jaialdiak berak ze berrikuntza eta ze behar dituen aurrera jarraitzeko. Eta bueno, azaldu beste hildo bat, beste aipamen bat, bolondrez lana. Ikusten dugu azkenean, nahiz eta udala hor egon, atzetikan ez badago giharre hori, herriko elkarteen giharrea ez baldin badago, bolondrezen lana ez baldin badago, hainbat ekimen desberdin kostata aurrera ematen dire, edo epe motzeko ekimenak direz. Eta bueno, hori aipatu eta gero ere ze garrantzia daukan beti ere arlo elkartasun, arlo solidario batekin lotzen dela proiektu hau. Eta, bueno, besterik gabe, dei egin, gure aldetikan ere bai, herriko jendea, eskualde eta eskualde zabaleko jendea, herrialdeko jendea etortzea, bertaratzea Hondarribira hilen zazpilan, eta besterik gabe, hau esan da, hitz emango diogu Fenomenako kidei, eta eskerrik asko. Bueno, gauz asko esan adire ja. Bai, guke Fenomena aldetik, eskertu nahi dugu orain arte, hortik esan duen bezala, konsolidatu den zerbait, aurreko korporazioak gugan konfiantza hartu dula, eta orain korporazio berriakin ikusten dugu aurrera egiteko ilusioa dagola, eta orduan zoriontzeko dela, Fenomena bezala, babesa hori sentitzea. Bueno, este año seguimos teniendo el mismo presupuesto que el año anterior, que principalmente va pues, por la aportación, mantenemos el número de empresas, alguna ha crecido, pero de empresas que colaboran con nosotros, son pequeñas empresas de la comarca, que hacen una pequeña colaboración, pero bueno, que nos viene muy bien. Y luego, pues agradecer también al equipo de gobierno de este año, que ha mantenido pues, lo que venía apoyando el anterior. También comentar que se va a seguir cobrando 2 euros por el vaso en la barra, pero que este año pues, lo que vamos a hacer es la causa solidaria, va a ser el apoyo a los enfermos de ELA, a través de un asiduo al festival, que es Alfredo Busto, que entiendo que vendrá este año también. Y bueno, pues eso, que la gente entienda que esos 2 euros no retornables del vaso, pues bueno, pues que tienen un objetivo solidario. Nik aipatu beharko pixkat musika, ze taldeak edo zer dokagun, eta bueno, aipatu beharra da, Fenomena bezala, gudakagun bide argi bada, behar dela izan taldeak edo artistak oso bizirik egotea, bere prozesu mailan esna dabil jendea, eta horrek izan daike gure motor nagusina ze taldeak ekartzen dugun begiratzeko, ez? Eta horrek nik uste dut badukada islada gero kontzertutan daudela ze mezuak, ze taldeak dauden oholtza gainean, hor energia hori ziur gaude gero publikoan badula eragina, eta horrek egiten dula Fenomena bere nortasun berezi bat izatea bide hortatik. Aurten ditugu Euskaldun talde bi, batok Mungia Gatarrak, gazteenak, berekin aipatu behar da etorriko dela Kiliki Fresko, Chill mafiaren kasi burua edo, eta
talka hori, bi artiste horien bueno, grabazio bat egin dute beraien artean, eta grabazio hori orain zuzena lehenengo aldiz aukera izango dugu ikusteko, eta horrek bueno, extra bat ematen dio jaialdiari. Gero Tulsa, Miren Iza Hondarribitarra, ere, bueno, aipatu behar da, bueno, ilusio handiekin datorrela, bere herrira, eta bueno, Tulsa artistikoki, nik aipatu behar dena, edo azpimarratu behar dena, ahotsa propio duen artista bat dela. Entzuten duzu bi segundu eta Tulsa dela, eta horri musika mailan hori lortzea, nik uste dut gauz oso garrantzitsua dela, eta bueno, horregatik Tulsa igual bereziki hemen daukagu gure artean. Gero, Dani Llamas, Jerez de la Frontera, Cádiz, beti daukagu nahi bat edo hegoaldeko taldeak ekartzea, fenomenan, ez dakizagatik, pero Murcia, Andalucía, Valencia, hortik datoz, eta horrek ere bai ematen dio beste puntu bat jaialdiari uste dugu, eta pixkatola anaitasun rolloa estatu mailako taldekin lortzea, honea oso posik etortzen dira, eta horten Dani Llamas bereziki, bere mezuekin dator honea oso sutsu. Txabalan, Valentziatik datoz ere bai, azken kontzertua da, beraiena, eta pixkat pena, eta horrek ematen dio ere bai berezitasun pixkat aurtengo fenomenari. Eta gero ja amaitzeko, Biznaga gure lagun zaharrak diela, Siloziben Hondarribin jo dute ja bitan, hemen herrian, bereziki badago jarraitzaile sutsu desente, eta bitan egondu da Hondarribin, Siloziben jotzen, eta beraiek ere bai puntu oso egokian daude, beraien azken diskoarekin arrakasta lortu dute, hola lehenengo aldiz, eta pixkat beren mezua eta une hontan, nola dagoen jakinda gizartea, pixkat gure bat egin dugu beraien mezuarekin, eta orduan badu hor puntu berezi bat, eta gozatzeko prest, hori izango da gabeko 11etan, azken kontzertua.